Arratsalde on danori eta eskerrik asko etortziarren. Gaur Maiatzeko Loran barruan laugarren hitzaldia izango dugu eta horretarako hemen dago Koldo Zuazo hizkuntzalari eibartarra. Aurkezpen biharrik bez daka, baina pare bat gauza esatearren Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da Koldo. Eta horretaz aparte, masixatzen erako indako elkarrizketan ondo adierazten zan moduan euskalkien ikertzaile neka ezinabe bada. Ikusi besterik ez dago, euskalkien inguruan zenbat ikerketa eta lan egin eta kaleratu izan dituan. Besteak beste, euskalkien mapa berria kaleratu zeban dala urte batzuk eta euskalkien zelkapen berria plazaratu zeban. Eta lan orokorretatik, euskalkien inguruko lan orokorretatik aparte, eskualde zehatzetako euskaren inguruko azterketak ere egin izan ditu, Sakanako euskaren ingurukoa edo Debaibarreko euskaren ingurukoa edo beste. Gaurko gaia euskalkien sorlekua eta Azkoitiko euskara izango da. Gustu izaten da bera direntzutia eta berari emango dietitza. Vale. Batzalde hon, txuten da? Eta gizkelan da? Hola, ez da? Azkenengo 3 urteetan egin dian diadak Kataluniako aberri egunetan beti hasi dira arratsaldeko 5 eta 14 minutuan. Eta orain ez dakit, baina orain dela 2 urte behintzat, goatzen naiz Camp Nou jokatzen ziren, Barcelona jokatzen zuenean, 17. minutuan eta 14. segunduan jentea zutitu egiten zan da euren esteladak eta ateratzen zituen. Eta bostak eta larenak, 5 eta 14 minutu hori erloju digital batean ipini ezkero izango litzateke 17-14. Eta hori da urte bat. Eta urte horretan, orain agintean daudenak Espainian, Borboiak, konstituzio bat plazaratu eben, deitzen zen Decreto de Nueva Planta. Eta Decreto de Nueva Planta esan nahi zuen Espainiako erresuma antolatzeko beste modu bat nahi dela egin, ezta? Eta beste modu horretan helburua zen erresuma osoa bardintzea. Eta bardintzea zate baterako hizkuntzari dagokionez. Momentu horretan, 1714 aurrera, hasi zen hemen Hego Euskal Herrian erastuna erabiltzen eskoletan, horren entzutia eukiko duzue. Erastuna ez da Frankoren denporakoa edo, da 1714 datorren kontu bat. Eta, hori hizkuntzaren alorrean gertatu zen, irakaskuntzan, administrazioan debekatuta bihatu zen, Katalunian, Aragoin, Euskal Herrian, eta gero, beste alor batzuetan neurri zentralizatzaile horrek esarri zian, ezta? Eta momentu horretan, erantzuna gehien bat hemen Gipuzkoan egon zen, eta Azkoitiar batek ere hartu parte, Xavier Munibe, Peñarroirako kondea, horiek izan zian elkarte ekonomiko bat, horretaz entzun daukiko duzu, ezta? Elkarte ekonomiko bat sortu eben, eta erabaki eben ez ginela egon bihar Espainiara begira, gauzak hemen hasi behar ginela egiten. Eta hizkuntzaren alorrean gehien bat jesuitak nabarmendu zian, eta jesuiten artean bada bat garai hartako lideraro izan zena, eta da Manuel Larramendi. Larramendik esaten dau, sasoia aretan, esaten dago 18. mendearen erdialdera, Gipuzkoan gehienak ehuneko 100, baina ehuneko handi bat euskalduna ziala eta euskaldun hutsak, euskaldun elebakarrak. Baina esaten dau berak, eskola daukan jentia, dirua daukan jentia eta agintea daukan jentiak horrek erdera zeiten ebela. Eta gainera, lotzatu egiten zirela euskaraz egiten, eta alegin guztiak egiten zituela euskara baztertu eta erdera erabiltzen. Esaten dau, Larramendik, euskararen etxai gogorrenak Eliza zala,
eta bera jesuita zen, ezta? Esaten dago pulpituetatik eta elizkizunetan eta dana erderaz egiten zala, eta esaten dago salbuespen bakarra zegoala, eta salbuespen hasiala Zarauzko Frantziskotarrak. Esaten dago, horiek alegintzen ziala euskera egiten, da gainera euskera landua eta euskera ona, eta jentia gustora goten zala euren sermoiak eta entzuten. Larramendik, egoera horren aurrian erabaki eban zeus ere euskerari prestigioa moteko, euskerari izen ona moteko, eta horretarako berak etzaban ezera asmau, lehendik zegoan asmatuta, baina esateban euskeri ezala antxine Espainia osoan egiten zen hizkuntza bakarra. Bueno, teoria hori, ez dakit noiztik, baina bintzat gogoan daukat 16. mendean egon zian Arrasateko bat Garibai izenekoa eta beste batzuk ere bai, hori bera esaten ebenak. Esaten eben, Babelko torrea jangoikoak desegin ebanean sortu zituela 72 hizkuntza eta 72 lagunek zabaldu zituela hizkuntza horren munduan barrena. Eta Espainiara etorri zela Tubal izeneko bat, eta Tubal horrek ekarri bala euskera Espainia osora. Eta Larramendik hori esateban, ezta? Orduan horrekin aditzera mona joana zen espainolak errespetatu egin beharre bela euskera, ze azken baten garai batean euren hizkuntza behi izandakoa zala, eta guk euskaldunok, oraindik eta gehiago, hori zala antxina Espainia osoan egin eta gero pixkanaka eremua galtzen joan zan hizkuntza bat, torri zialako kanpoko jentia, torri zialako feniziarrak, edo erromatarrak, edo bisigoduak, edo arabiak, edo dena delakoa. Hori Larramendik esan eban, eta Madrilgoek esaten begionez ikusten, ez da? Eta esaten Madrildarrak, erromatarrak heldu zianian ona, etorri ziala persona batzuk danak etzirela gerreruak, batzuk erreparatzen ebela hemengo itxuretan, da hemengo bizimoduan, eta arek esaten ebela, Espainian egiten ziala hizkuntza bat baino geixa. Orduan Larramendik horren aurrian zer esateban, etziala hizkuntzak, ziala euskararen dialektuak, euskararen euskalkisak. Pasatzen dena, euskalki horrek hain ziala diferentiak, erromatarrei begitandu jakuela, iruditu jakuela, ziala hizkuntza diferentiak, baina ez ziala euskararen dialektuak. Eta azken batean, bai euskara eta bai dialektuak, jangoikoak sortu zituela Babelen. Hori ezaban Larramendik eta inork etzutzen, hemen Euskal Herrian inork ezaban kontra egin. Eta orduan danok ibili ginen zoriontzu, pentsatuaz euskalkizia ziala jangoikoak Babelen sortutako euskera mota batzuk. Atan horretan, gerra ostian, 1942-43an, agertu zen historialari profesional bat, Julio Caro Baroja. Horren entzutia, dano daukago, ez da inbeste denpora hiltzala. Caro Barojak ezaban jangoikoa sortu zituela euskera eta euskalkiak, baina ezaban euskera eta euskalkiak oso zarra ziala. Eta guk gaur egun egiten ditugun honek euskalkizok, diala garaibateko tribuek egiten zituen berbetak. Garaibateko tribua dia, barduliarrak, karistiarrak, autrigoiak, akitanoak, eta bar. Eta horrek tribuok noizkoa dia, dia erromatarren aurrekoak. Azken baten guri erromatarrek esan euskuen tribu horren berri, ezta? Eta erromatarrak eta gero desagertu egin ziala ematen dago. Bintzet, arrezkero inork ez ditu horren tribu horren berririk galdu egin da arrastua. Esateban, Caro Barojak gaur egun egiten ditugun dialektuen mugak eta tribu horren mugak bat etozela. Eta ez bakarrik hori, esateban, elizak egindako elizbarrutien mugak bat etozela. Bueno, azken batean, Larramendik eta Caro Barojak gauza diferentiak esate bezan, baina sakonian gauza berbera. Ze bai batak eta bai bestiak esate ben, guk egiten ditugun honek dialektuak oso antxinakoa diala, ezta? Caro Barojak zer argumento ipini ban bere iritzi horren alde? Bakarra. Eta bakar hori da, Bizkaixen eta Deba Ibarrian, nik egiten duten euskera hori, haitzen dozuen euskeria, ez da? Problema barrik. Bueno, hor Bizkaixen, Deba Ibarrian eta Araban egiten zela dialekto bat, hor egon zela tribu bat, autrigoien tribua, autrigoiak ez karistiarrak, ez da? Karistiarren tribua, autrigoiak egon zian egon eiziran nerbioitik arutz. Orduan tribua karistiarra
Eta gero, Elisape eremu hori batuta eukie bala. Lehenengo, Armentian, Gazteiz onduan sortu zala Elizbarruti bat, diozesi bat, eta han egon ginela gutanok elkartuta, eta geroago, 11. mendean, Kalahorran sortu zela beste diozesi bat, eta gutanok ara pasau ginela. Orduan, Karo Barojak esaten dago ikusten dela frontera bat argia, ezta? Bai dialektoak, bai Elizbarrutiak eta bai tribuen mugak bat datozela. Eta hori esateko argumento linguistiko bakarra ipini zuen, eta da guk dot esaten dugula. Dot, dozu, dogu eta kitxo. Bueno, Karo Barojak esaban hori eta mundu guztiak onartu gan. Esan persona bat oso prestigio handikoa, oso jakintzutzat zeuana. Pasatzen dena, azten zara orain begiratzen gauzak, eta esaten duzu, igual Araba, Bizkaian eta Deba Ibarrean, igual horran izango dira gauzak, ez? Baina begiratzen baduzu Ipar Euskal Herrira, zenbat dialekto dagoz Ipar Euskal Herrian? Zagizu ez pentsatzen duzuen, baina nik bi ikusten ditut, Zuberoakoa eta bestia, hori seguru, ez da? Gero bestiaren barruan, batzuk esaten dabe, Lapurdin eta Naparroa berean diferente egiten dela, holan balitz, 3 egongo litzakez. Orduan, 2 edo 3 behintzat badagoz. Tribua zenbat egon zian? Bat, Akitanoena, ez dago besterik. Orduan horrez da ikusten hizkuntzaren muga eta tribuena bat datozenik. Eta Elizbarrutia zenbat egon dira? 3 egon dira. Oloroeko bat, orain ere badago, orain be Zuberotarrak hor dagoz, Oloroeko Elizbarrutian dagoz. Gero dago Baionakoa, eta 3. gaur egun desagertuta dago, da 3. da euskeraz esaten da Akize, eta frantsesez esaten da Dax. Eta Dax edo Akizeko Elizbarruti horretan egon zan Nafarroa bereko alderdi bat. Orduan, begiratzen baduzu Ipar Euskal Herrian ze pasatzen den, Karo Barojaren iritzia ez da betetzen. Baina, inorketzi hori importantziarik egon, ez da? Karo Barojak esan du, horan izango da. Segitu genduen zoriontsu bizi izaten, pentsatuz gure Euskal Gizak oso zarra ziala, eta ogore handia guretzako. Halako batian, etorri zan, halako batian, da 1981 Koldo Mitxelena izeneko hizkuntzalari bat, eta esan guk oain egiten ditugun dialekto hauek, nahita ez izan behar direla erromatarren ondorenkoak. Zeratik, latinetik hartu ditugulako berba mordo bat, asko hartu ditugu latinetik, horrek berbok egokitu ditugu euskerara modu berezi batean, esate baterako, esaten dudanean modu berezi bat zer esan nahi dut, bake hitza, bakea, latinetik dator, baina guk bakarrik esaten dugu bakea. Gaztelaniaz badakigu paz esaten dela, katalanez badakigu pau esaten dela, gure beste auzoak da ositanoak, gazkoiak eta horiek paz esaten dabe, eta gero frantsesak esan P, baina eskribidu paiz edo egiten dabe, ez da? Orduan, gure inguruan dagozen herri guztietan, eta begiratzen badugu Portugalen edo Rumanian edo, inork ez dago esaten gu moduan, inork ez dago esaten ke horrekin. Ke hori gure kontua da. Hori moduan, beste berba asko, esate baterako gaztelu, latinetik hartu dugu, baina inon ez da esaten gaztelu. Frantsesek esango dute chateau, besteak esango dute castillo, gaztelu gu bakarrik esaten dugu. Beste berba bat latinetik hartutakoa, gela esate baterako, ez da? Eta gelabe gu bakarrik esaten dugu horrela. Gaztelaniaz zelda esaten da. Gela, jerekin gu bakarrik esaten dugu. Aingeru gu bakarrik esaten dugu. Hori, G horrekin eta R horrekin gu gara bakarrak horrela esaten duguna. Edo beste berba latinetik hartu duguna, borondate, eta gu bakarrik esaten dugu modu horretan, ez? R batekin eta orduan, hartu ditugu berba mordo bat latinetik, horrek berba mordo horrek egokitu ditugu euskerara modu berezi batian, eta gero modu berezi hori komuna da dialekto guztietara. Denok esaten dugu bake, denok esaten dugu tipula edo kipula, denok esaten dugu borondate, denok esaten dugu gaztelu, euskaldun denok esaten dugu bardin. Eta esaban Mitxelenak, hori etxala gertatuko baldin eta euskararen barruan dialekto diferenteak egon bazian. Dialekto diferenteak egon bazian, leku bakoitzean modu desberdin batean evoluzionauko zuten latinetik hartutako berbak. Ipiniko dizuet beste adibide bat. Melon hitza. Hartu dugu erderatik, ez dakit nondik, latinetik edo nondik, seguru ez latinetik. Gauzia da,
melon hori, azten bagara preguntatzen Euskal Herrian zehar, ia zelan esaten daben jentiak, ikusten da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan esaten dugula meloi. Naparruan ez, Naparruan esaten dabe melona, melon. Lapurdin eta Nafarroa berean esaten dabe meloina, eta zuberotarrak esaten dabe melu. Horrek zer esan nahi dau, hori berbio izartu zenerako dialektoak baziala. Eta dialektoak bazirelako horrek berbi horrek hartu ditu modu diferentean egokitu da leko bakoitzean, ezta? Eta latinetik hartu ditugun berbekin ez da hori pasau. Eta ez da berba bat edo bi, dia berba mordo bat. Hartu ditugu berba mordo bat latinetik, egokitu ditugu modu berezi batean euskerara, eta gero modu berezi hori komuna da Erronkarin, Araban, Zuberoan eta Bizkaizen eta bazter guztietan. Bueno, hori ezaban Mitxelenak, batzuk etzian enteatu, beste batzuk enteatu ezian, baina esate baterako inori etxakon buruti pasatu, nundik, latinetik hartutako berba horrek, nun egokitu zian modu berezi horretan, eta gero nundik zabaldu ziren Euskaldunak bizizian leku guztietara. Eta gire esplikatzen nahi zen. Zuk hartzen duzunean latinetik berba bat, edo ehun berba, eta egokitzen dituzun modu berezi batean, eta gero zabaltzen badira Euskaldunak bizidian eremu osora, behar duzu gune bat, behar duzu eremu bat, behar duzu hirigune bat, edo behar duzu indar ekonomikoa edo daukan leku bat, ez da? Eta zein izango zen leku hori. Nik ikusten duten posibilitatea bakarra da Iruña. Orain dini jaio bari nengoen, zarra naiz, baina orain di jaio bari nengoen, baina logikoa hori da, bestela nuntik. Orexatik zabalduko zian, Orexa oso herri euskalduna da gaur egun be. Azkoititik zabalduko zian, Eibartik zabalduko zian, Azkoiti Eibar euskaldunak izango zian, baina ez zuken olako indar demografikorik, ekonomikorik, politikorik, moda horiek, moda linguistikoa zabaltzeko. Eta pixka bat gure historiari begiratzen badutzagu, ikusten dena da, eukidogun hiri nagusia, garaia haietan, Iruña zala. Azken batean, hemen inguru guztian, ez bakarrik Euskal Herrian, Euskal Herria baino eremu zabalagoan egon zan lehenengo obispua, lehenengo apezpikua, Iruñan egon zan. Eta obispuak beti egon dira herri handizetan, ez da? Eta sortu zenean Nafarroako erresuma edo, hori be Iruñan sortu zan. Etzan sortu Eibarren edo Azkoitin edo sortu zan Iruñan. Pentsatzen dut orduan, latinetik hartu zian hitz horiek euskerara modu berezian Iruñan egokituko ziala eta gero Iruñatik zabalduko ziala euskaldunok bizi ginen eremura. Bueno, baina gero etorri zian dialektoak. Eta dialektoak non sortu dira. Non sortu dira Bizkaian eta Deba Ibarrean egiten den euskera, edo hemen Azkoiti eta Tolosan egiten dena, eta Lapurdin egiten dena, eta bar. Non sortu dira. Bani beso jontxo bizi nintzen, harik eta 2007 urtean Urdiainera joan nintzen arte. Urdiain, zauna? Altsasu onduan dago. Lehendik ezagutzen nango euskeri, egon nintzen aspaldi, egon nintzen 1980 gutxio da berak garai horretan, eta harritu egin nintzen hain euskera diferentia topatzerakoan. Urdiainera joan aurretik egon da nengoen Deba Ibarrian, egon da nengoen Segama, Segura, Iriazaba leku horretan, eta aparte gezaban, Urdiainen egiten zala Gipuzkoako euskera Iriazabalen edo Segaman moduan. Eta zer da kontua, eta ara joan nintzenean tokuna beste hizkuntza bat oso diferentia. Eta kiputxa etzana inondik inora. Baina, pasatu zian urtiak eta nire beste goza batzutan ibili nintzen, harik eta 2007an libre egon nintzen arte. Orduan, alkilo naban etxe batan, Urdiainen egin naban maletia eta bertera joan nintzen bizitzera. Joan ara, eta ez da gezen bat egun eroango nituen gitxi, azte bete edo lan, eta garai hartan taberna bakarra zegoen. Eta tabernan neska gazte bat egoten zan, nik estoketa baidok, Itanoan berarekin, ez da? Eta ezaban neskia, ze laster ikasi duzun Urdiaingo euskeria, eta gainera Itanoa eta guzti dakizu. Eta ni hemen goaniz da nik ez dakit. Eta zer nontzan, Itanoa ez dut hemen ikasi. Itanoa, zuen Itanoa, eta nik Ibarren ikin dutena, iguala dira.
Eta hori kuriosoa da, ezta? Eibartarroi, Eibar eta Bergara eta Elgo Eibar eta beti jota asko esaten dugula, jentia horrekin gelditzen da, adarra poten dozkure, ezta? Esate baterako, ikusi ditut, zue zelan esaten duzu, ditxiat edo, esaten da? Ditxiat. Zue penaiko berezik esaten duzu. Guk esaten dugu ikusi jitsuat. Ikusi jitsuat, gizonezkoen artean berbaiten dugunean, eta andrazkoekin ikusi jitsunat. Eta urdienen zelan, jitsuat izan beharrean jituet, hori laster harrapaduna banik, jituet, ditongo hori, eta gero jitsunat esan beharrean jitunat. Baina, niretako erreza. Zuen dago igual komplikau izango zen, baina niretako jitsuat esan edo jituet esan laster kasi naban. Daki esate baterako itanuan zelan esaten duzu zuek. Bagaki, basakik, edo basekik, edo horrako zerbait, ez? Guk esaten dugu bajakik edo bajakin. Eta zelan esaten da urdienen, bajakin. Dator zelan esaten duzu ezuek, basetorren, horrako zer, ez? Guk esaten dugu, basitorrek. Guk esaten dugu, bajatok edo bajaton. Eta zelan esaten da be urdienen, bajatok edo bajaton. Iguala. Orduan, nikan ikasi itanoa ez. Ez nagoen ezer ikasi egiten nagoen, neuria elabili eta ondo gokitu nintzen, ez. Goatzen ez, egun batian dituzian amezketako lagun batek eta galdetu zian, nun nago, eta urdiainen, ni Gasteizen da, amezketara joan behar diat eta pasoko nogortik, torriari. Eta torri izan, eta zautzen duzu urdiain barrutik. Kaminotik bihatzen baduzu hor Altsasu autobia horretatik, Altsasu Iruña autobiatik, ez dugu politia moten. Eta goz, enpresa batzuk, eta gero dagoz dako kasak dara, eta moduko batzuk, itxuraz kasa. Azartzen bazara herrira, aliatzen zara Elizara, eta gero Elizatik goiko partia da, neko herri politia da. Eta, amezketako lagun horrekin be, aruz joan ginen, pizka bat herri zaituzten. Eta urria zan, eta iluntzia, eta Andrazko eradekuak, atera zila batzuk, eta egoten ziren tertulia egiten iluntzietan, kanpoan euren kontua kontatzen. Eta gizu, herri txikisetan beti agurtu egin behar da, eta kontu batzuk esan behar dira, eta gainera ezagutzen nituen, eta horretan geditu ginen, ez? Egon ginen momentu batian, guk jarraitu genuen, eta zausten amezketakoak. Izeabil, ire euskeria erakusten hau eta ni etorri nogona ikastera. Hor batek ezagok domekia eta ez dakizera. Hemen domekia esaten du ni etorri aurretik, beti. Orduan, finitut adibide pare bat, itanuarena, eta gero domekia, ez da bakarrik berba, ez da bakarrik igande ordez domeka esatia, da akin amaitzen diren berbak, egiten dabela ia, gero. Orduan, domekia moduan, balbulia, klavikulia, kuadrilia, aspirinia, pastilia, eta bar, ezta? Zuek egiten duzue, pastilia, aspirinia, eta bar. Eta orduan, esaten duzu, Bonaparte be konturatu zen horrekin. Konturatu zen, esaten ebela dot, esaten ebela gauzia, gauza esan beharrean gauzia, eta esaban bera, Bizkaieraren eragina, izango zala gaur. Egun batean joan nintzen Urbasara, Urbasa bertan dago, ordu bete baino bitxia behar da etxetik ara igoteko, eta han ningoala Bizkaia ikusten zen urrin baten. Eta Urdiain eta Bizkaia artean mendi handizak, aizkorri eta horretan han erdizan, eta esaten duzu, Bizkaitik ona zelan etorriko zen hizkuntza. Ezta? Ze gertakari historiko egon da Euskal Herrian, Bizkaiko euskera ona Urdiaina etortzeko. Zer migrazio egon da, edo zer gerra egon da, Bilbotarra nahiko imperialista dira, baina noiz joan dira Bilbotarrak Urdiaina euren euskeria erakustera. Urbasaren bestaldean dago Amezkoa, zautzen duzu alderdi hori. Dago hor leku bat ezaguna dana, Balkon de Pilatos hori. Balkon de Pilatos da amildegi bat, gerra denporan erabili ebena presoak hortik botatzeko, eta amildegi horren azpian dago erreka bat sortzen da, gure derra, eta orain modan da, oso leku polita da, erreka oso urdina eta pasio polita dago, eta Amezkoan euskera nuiz galdudan ez dakigu seguru, dakiguna da 19. mende hasierarako galduta zegoala, baina toponimia bizili dago.
eta horko toponimian akin amaitzen diren berbak egiten dira ea. Goierrin moduan edo Arratian edo Bizkaia moduan, ez? Esate baterako errotea, esate baterako elizea, esate baterako aldapea, esate baterako eskinea, eta bar. Eta esaten duzu, Bizkaitarra joan ditu gorrabe, euren euskera eroatela. Eta Ameskoa baino oraindik eta hegoalderago dago beste ibar bat, deitzen da Lana, Valle de Lana. Hori seguruz duzuela ezagutzen. Dia 7 herri, txiki-txikia dia, dago mendia zelan deitzen da. Hor Ameskoa eta Lanaren artean mendi ezagun bat. Izkia izan leike, igual, ez dakit. Gauzia da, Naparroa da, Lana, Naparroa da, baina Naparroa jateko itxita dago, dagoz, mendize dagoz, ezin da, pasatzeko gatsa da. Eta aldiz, kanpesura joateko, laua da, dana. Kanpesu bai ezagutuko duzue, kanpesu Araba da, Santa Cruz de Kanpesu, Araba da. Eta horra joateko laua da. Lanan euskera noiz galdu zen, ez dakigu, seguru 19. mendia baino pixka bat lehenago izango zala, baina hor ere toponimia biziri dago, jakina, eta horko toponimoetan be, akin amaitzen diren berbak ea egiten ditue. Horbe aldapea, horbe elizea, eta bar. Eta orduan, nire galdera, Urbasatik neure buruari galdetzen notan, zelan joan duk Bizkaitik Lanara euskeria. Eta egun batean, konturatu nintzen, guztiz despistatuta nenbilela eta genbiltzala danok, ez? Azken batean, ez da Bizkaitik joan da Arabatik. Ze pasatzen da Arabarekin? Basatago nik, nire kasuan, ez dakizue, baina ni beti Araba, nietako izan da Kastila Moroko leku bat. Beti ardera egin izan da, ez da beti Arlaban eta hori pasauta gero, azten zen Erdal herria. Baina orain badakigu, Araban euskaraz egin dela. Orain badakigu, agertu dira 16. mendeko hiztegi bat, hiztegi zabalena, eta Gasteizen egindakoa da, italiano batek egindakoa. Orain dela ez da inbeste urte, 2004an, agertu zen novela bat isa osorik, novela zabal bat, eta gero berso mordo bat, egilea da Lasarraga izeneko gizon bat, arabarra, eta bere euskera erabiltzen du, euskeraz dago idatzita hori guztia, ezta? Eta agertu dira beste gauza batzupe bai, Araban idatzitakoak. Horri esker ezagutu ahal izan dugu Arabako euskeria zelakoa dan. Eta horri esker, konturatu nintzen, Urdiainen egiten den euskera raroa, azken batean, gauza asko eta asko ziala, Arabako iskribu horietan agertzen diren molokoak. Zer esan nahi du horrek, azken batean, Burunda egiten du Arabarekin mugaz da, Urdiain Burunda da, 6 herri dira hor, eta lehenengoa da Ziordia, horrek egiten du muga Egino eta Araiarekin, bigarren herria da Olasti, Olasagutia, zemento porlan fabrikia dauana, gero dago Altsasu, gero dago Urdiain, Iturmendi eta Bakaiko, 6 herri dira Burundakoak. Eta dago, Gipuzkoarekin muga egiten eta Arabarekin ere muga egiten, ezta? Eta ni lehenengoz joan nintzenian ara, sorpresa, euskera rarua entzuterakoan, baina gero Arabako iskribuak ezagutu ditudanean, ez da hain sorpresa gertatzen, azken batean ikusten duzu Araban euskeria galdu egin dela, baina galdu horretik euskera hori pasatu zala inguruetara. Gauza bera gertatu izan jata, joan izan izenean Oñatira edo Arrasatera edo Txabaletara, horbe gauza raroak entzuten dituzu, ezta? Eta beti esan izan dugu lehinstarren gauzak. Lehinstarra dira hori, Arrasate eta Txabaleta ingurukoak. Eta zer da kontua, eta Arabako euskeria ezagutu dugunean konturatu gara, hor esaten diren gauzak berezi horrek Arabatik etorritakoa diala. Eta egiten zundu zuen Arrasateko euskeria, ezautzen esan beharrean, ezauketan esaten dabe, edo bilaltzen esan beharrean, bialketan esaten dabe. Bate orkua lagunen bateo badaukazue, olakoak eskonketan, eskontzen esateko, eta zer da kontua, eta horrek aditzok Araban erabiltzen dira bardin, ez? Orduan, guk lehen pentsatzen genuen, ziala Arrasateko gentiak, Etxabaletakoa sortutakoak, eta orain dakigu, azken batean horrek etorri direla Arabatik, ez? Azken batean, Arrasatetik eta Txabaletatik eta Donostia oso urrun dago, Bilbo oso urrun dago, eta gertu Gasteiz dago. Gaur egun be,
Aretxabaletako jentia edo Eskoriatzakoa zinera joan nahi da benean Gasteiza joaten dira. Gaur egun be Eskoriatzako jentia erropak erosi nahi dituenean Gasteiza joaten dira. Gaur egun be horko jentiak Artumon handia Gasteizekin dauka. Zer esanik ez, Saskibaloia ikusi nahi da benean, ez? Horrek ez dira Donostia eta Bilbora joaten. Hombres de negro ikustera horre denak Gasteiza joaten dira. Despisteuta egon gara, pentsau izan dugulako Araban beti erdera egin izan dela, ezta? Eta despisteuta egon gara beste arrazoi bategatik bai. Gaur egun Arabako herria txikisa dira eta gaur egun handixa dira Bizkaia aldekoak. Bilbo da handixa, Barakaldo, Getxo, Basauri, horre dira handixak, ez? Baina handixa noizti dira. Bilbo da zarrena eta Bilboren handitasuna 14. mendetik dator. Eta bestiak, Barakaldo eta Basauri eta horrek atzo goizetik dira handia dira, gerra ostetik, ez 1950, 60, Eta euskalkia sortu zitezkeen garaian, zein zen herri handiena, zan Gasteiz. Gasteiz 13. mendian, 14. mendian, izango zen Euskal Herri osoko hiririk handiena. Orduan, gauza horiek kontuan hartuta, orain azken urte hauetan lan arkeologiko importanteak egin dira Gasteizen, horre katedrala dela eta orain ikusi da, 12. menderako Gasteizek muralla bat zeukala, eta muralla bat ez dauka edozein herri txikik, muralla bat izaten dute herri handiak, ez? Eta orduan, alde batetik euskalduna zen Gasteiz, beste alde batetik handia zen Gasteiz, eta horrela ulertzen da euskalkia han sortzia, han eta ez Bizkaia. Eta hemen ibili gara danok, ni be bai, esaten Bizkaiera gora, Bizkaiera bera, eta orain horrek irentzi egin beharko ditugu eta esan beharko dugu beste zerbait. Nik esaten dudana da Mendebaleko euskeria. Azken batean, Mendebaleko euskera hori da Gasteizen sortu, Deba Ibarrera, Bizkaira, Goierrira ere bai. Ze Goierrin bezaten dira Coca-Cola eta Pepsi-Cola eta holako berbak, ez? Akin amaitzen diren berbak han ea egiten dira, eta zuepe bai. Eta nundik etorri dira gauza horrek asko itxira Bizkaitik, ez dut uste. Etorriko zian Gasteiz handia zenetik, handik etorritakoak izango dira. Bueno, hori da euskerak eman digun sorpresa bat, nietako bintza sorpresa izan da, ez noan pentsauko Araban zer sortu zeikien euskeraren inguruan, baina ematen du eurak izan diala hemen sortzaileak. Eurak izan ziren sortzaileak aspaldi. Gero ze gertatu zen? Gero ematen du Bizkaiak, nazten ditu dialekto batzuetan nago neure berbetan, beste batzuetan erdi batua, bueno, segitzen duzu, ez da? Problema garik. Emoten dau ez, behin 16. mendera eskero badaukaguz izkribuak Bizkaia aldekuak, eta ikusten da Bizkaia aldeko euskera eta Arabakoa apurua diferentia diala. Horrek zer esan nahi dau? Esan nahi dau ziurrenera 16. menderako Bizkaia etxeu bala Arabara begira. Horrek esan nahi dau 16. menderako edo 15. menderako edo 14. menderako Bizkaian bertan be sortu ziala herri handi samarrak, eta herri handi samarra sortzearekin batera bertan sortzen ziala moda linguistikoak, ezta? Beste alde batetik, behin 16. mendera eskero Gasteiz gainbera dator, Gasteiz baino hobeto esateko Gasteizko euskera dator gainbera. Behin 16. mendera eskero Gasteiz gehien bat herri erralduna da. Orduan, euskalkia zabaltzeko aukera txarragan, ezta? Orduan, emoten dau, behin 15. mendera eskero edo Bizkaiak badaukala beren hortasuna, eta momentu horretatik aurrera bai esan leike Bizkaiera, ezta? Eta Bizkaian zeintzu dira herri edo zein izan leike euskalkiaren sorlekua, begiratzen badituzu Bizkaiko ezaugarriak, esan baterako Bizkaiko ezaugarri bat da daukat esan beharrean dekot esatia. Bizkaiko jentiak ezagutzen baduzue dekot, dekozu, dekogu eta holakoak esaten ditu, ezta? Baina dekogu eta holakoak ez dira esaten Ondarro aldean, eta ez dira esaten
Lekeitio aldean, eta ez dira esaten Orozkon, badakizu Orozkon nun dagoen Anbeian, eta ez dira esaten Zeanurin, eta badakizu Zeanurin ere nun dagoan, eta ez dira esaten Zeberion, esaten dira gehien bat erdigunean, ezta? Orduan, ikusten da, moda hori, dekot esateko moda hori, Bizkaiko erdialdean sortutakoa izan daikela. Pino eta adibide bat, nahi zaziko, hemen esplikazio luziak eta moten, baina pentsatu da adibide horrekin ikusten dara, ezta? Eta orduan, modak zer eremu dauken begiratu ezkero, badirudi Bizkaiko sorlekua, Bizkaiko euskalkiaren sorlekua izan dela Durango, Zornotza, Gernika, Bermeo, Ardatz hori. Eta pentsatzen hasten bagara ardatz hori nundi datorren, ze esplikazio edukiko da horrek. Nik topatzen duten esplikazioa da Araba eta Gasteiz oso aberatsak dana eduki dabe gauza bat izan ezik, eta da itxosua. Eta euren generoa Europara eroateko behar izan dabe itxosua. Eta itxosua nun topo dabe? Topo dabe Deban, eta topo dabe Bermeon, gehien bat, ezta? Eta Bermeora joateko zer egin beharreben, Urkiolatik Durangora, eta Durangotik Zornotza, Gernika eta bar, eta bar. Eta azken batian, hor sortu dira Bizkaiko herri handiak. Hor sortu da Durango, hor sortu da Zornotza, eta hor sortu da Gernika, eta azken batian, hirietatik zabaldu dira moda linguistikoak. Nik horrela interpretatzen dut. Gatozen Gipuzkoara. Gipuzkoako ezaugarriak kontuan hartuta, lehen ikusi dugu bat, ditut Itanoan Gipuzkoako leku askotan esaten da dizkiat, ezta? Hori hemen bakarrik esaten da, zebeste euskaldunek guk esaten dugu jituat, eta Lapurdin esaten da ditiat, eta ekialdean be esaten da ditiat. Orduan, dizkiat, eski hori daukala, bakarrik Gipuzkoan esaten da. Eta nun sortutakoa izango da hori? Azpeitin. Azpeitin ez, zezuek esan duzu hemen ez dela esaten dizkiat, hemen esaten dela ditziat. Hemen azken batean zuepe it pluralgilea erabiltzen duzu eta ez eski. Orduan, eski hori pixka bat ekialderago sortutakoa izan behar da. Eta hori moduan, beste zenbait gauza ekialderago sortutakoa dira. Eta ekialdean nun. Eta gauza beraz, azten bazara Gipuzkoako euskararen ezaugarriak zer eremutan azaltzen dian, ikusten dena da Gipuzkoan sorlekua izan dela Tolosa, Andoain, Hernani, Donostia, Ardatza. Eta galdetzen badiotzu zure buruari ardatz hori nundi datorren edo zein izan leiken horren arrazoia, nik pentsatzen dut hemen begertatu dela Bizkaiaren antzeko zerbait. Iruña oso indartsua, Naparroa oso indartsua, oso aberatsa, baina gauza da falta jako Naparroari be, eta da itxosua. Arepe, euren merkantziak ateratzeko, historikoki jo izan dabe leku bitara. Batetik Baionara, asko joan dira Baionara, eta bestalde batetik Donostia aldera, Pasaiara edo Donostia aldera joan dira. Eta hor sortu dira Gipuzkoako herri handiak. Hor sortu da Tolosa, hor sortu da Andoain, hor sortu da Hernani, eta hor sortu da Donostia aldera. Eta azken batian, Gipuzkoako euskeran egin diren berrikuntzak, det eta gera eta nijoa eta horiek guztiok eta galderetan etorriko aiz, hori, moten du eremu horretan sortutakoak dira. Orduan, beterri ditzen zaio eskualde horri, beterri ere izan da euskalkien beste sorlekuetako bat. Eta nun gehiago sortu dira dialektuak. Urrengoa ez dakit, ondo nun sortutakoa izango den, baina ikusten dena da Zuberoan eta Erronkarin eta Zaraitzun eta Nafarroa berean erabiltzen direla gauza bereziak, diferentiak erabiltzen direla. Nik hasieran pentsatzen aban Zuberoan sortutakoak izango ziala, baina Zuberoa arazo badauka eta da oso txikia dela. Eta lehen esan dudan, modak zabaltzeko behar duzu indar demografiko bat, indar ekonomiko bat, eta indar politiko bat, eta Zuberoak sekulaz dauki indar hori. Eta, behin baina goiagotan pentsatu izan dut, lehen ikusi dut kartel bat, hitzaldi honena. Ez, baina kartel horretan ez dugu agertzen, barkatu. Pentsatzen dut, igual, hor sortu izan leikela, gertatu izan leikela, Arabarekin gertatu izan dena, ez da? Araba beti ikusi dugu erdaldun, pentsatu izan dugu Araban ezin zala ezer sortu,
eta daukidugu deskartatuta, daukidugu baztertuta, eta pentsatzen dut ekialdean be olako zer gertatzeko aukera badagoela, ze bai Huescan eta bai Biarnon euskaraz egin da. Eta ez hain aspaldi gainera. Badago debeku bat, Huescako hiriburuan, 1349an, debekatu egin zen euskaraz erabiltziango merkatuetan. Merkatuetan euskara erabiltzea debekatzen bada horrek zer esan nahi dago. Laukatuk erabiliko ebela euskaraz, holan bikote batek edo erabiliko ebela, inundik inora ez. Hizkuntza bat debekatzeko esan nahi dago, hizkuntza horrek pisua daukala, ezta? Eta bestalde batetik, bai, gaur egun edozein ostiraletan joaten gara Jakara edo joaten gara Pantikosa edozein lekutara, baina uste duzue Huescako merkatuan ibiltzen zen jentia izango zela, Joan Etorri zen ibiltzen zana Nafarroatik ara, gauzak saldu, gauzak erosi eta barrido Nafarroa da etorri, uste duzue, 14. mendian, Huesca eta Nafarroa oso urrun dagoz Joan Etorrian ibiltzeko, ez da? Horran, nik egiten duten hipotesia da, haiek euskaldunak hangoak ziala, han bizi ziala, eta gainera ziala kolektiboz importantia hizkuntza debekatzeko. Eta esaten nagoen gauza dira, 1399, orduan pentsatzekoa da, beharra da 2 mende aurretik, edo 3 mende aurretik, euskaldunen presentzia hori askoz ez handiagoa izango zen. Pentsatzen dut, ez dakik, jaio bari nengoen orduan. Baina, behin hipotesi moduan hori ez dugu baztertu bihar. Hipotesi moduan ez dugu baztertu bihar, gaur egun Zuberoan edo Erronkain edo Zaraitzun edo Nafarroa berean erabiltzen diren gauza batzuk han sortutakoak izatea. Horren alde egiteko ez dukat heldulekorik, ez daukagu ezer eskura, baina bintzat aukera hor dago eta kontuan auki beharko genduke. Eta bueno, hori da euskalkien sorlekoen gainean esateko daukadana. Galdetu ziaten, ia Azkoitiko euskara nundi datorren. Jode, hori izan zen hitzaldiko gaia, ez? Hitz egik honetaz. Eta, lehenengo eta behin, Azkoitiko euskara nolakoa den jakiteko hemen altilatu beharko nuke etxe bat. Zuek ez duzue ezer erakutsi. Dago iztegitxo bat, ondela urte batzuk egindakoa, ez dut esango txarra dani, baina oso meia da. Hor gauza gitxi ikasi da. Eta horretaz aparte ez dago besterik. Zuen aldemeneko herrian, zezenak eta badaude, eta santu handia ere badago, baina han ere euskara ikasteko ez dago modurik. Anare joan egin beharko da, etxe bat alkilo eta bertara joan beharko da. Eta errezilera joan beharko da, zaiek ere harri jasotzaileak eta badauzkate, baina euskara zaletasunik zaila ikusten. Eta haian, horre ere hiriprobak eta zegoten da, dantzak erromeriak igandeetan eta gauza asko, baina hango euskara jakiteko ezin. Eta Aizarna Zabaleko euskara nolakoa den jakiteko ezin, eta eskerrak eibartar batzuk joan ziala Zarautza, tartean, izena aintzan, tartian, eta eurak egin liburu bat, hango euskara den gainean. Eta eskerrak, Zestuako neska batek eibala bere herriko hiztegi bat, eta hori da Urolako euskara jakiteko daukagun heldulekua. Eibartarrak egindako Zarauzko liburua, eta bat, baina Zarauztar zein, eta Miren Zabaletaren gurasoak pentsatzen dute eibartarrak edo diala, ez? Orduan, eibartarrak. Gero esango dozkue eibartxarrak gaute bestia, baina gu joan bihar arata honaz, eurak ezer. Baina suerte haukidoz. Suerte haukidoz, Azkoitiar bat, Antonio Arrezabal izeneko bat, Bizkaira joan zan, Berriza joan zan, eta nire izeko batekin eskondu zan. Eta, horrenkin ikasi naban berba bat jatorra. Guk ez genuen hori berri esaten, Bizkaian ez da esaten jatorra. Eta berak esategan hori. Eta bera ere jatorra zan. Eta marinoa zan, ebilen biharrian Holandako merkante batian, eta ibiltzen zan, Ameriketan, Asian, bazter guztietan ibiltzen zan. Eta etortzen zanean, kanpoan egoten zan, ez dakit 4 hilabete edo, eta etortzen zanean, kontatze euskun guri, New Yorko gauzat, Japongo gauzat,
Da esaten nago, 1972, 1973 garai horretakoan. Orduan hasi izan telebizioa ikusten, guk ez genuen ikusten, gaur egun Nueva Yorka joan barik, badakizu Bosgarren Avenida zelakoa dan eta Noreko edifizioa zelakoa dian, pelikuletan agertzen da, ezta? Guk ez genuen ikusten, eta Tokio hilarik ez genuen zegoen, eta Osaba, Azkoitiko Osaba, ditzen gontzen Kiputxe, guk. Eta Osaba Kiputxek, kontatzen zanean bakezinuetan, kontatzozkun Tokion zer pasatzen zan, eta Hong Kongen, eta ez dakizer, eta gu, disfrutatzen. Adurra da izola duten gina. Eta jakina, kontatzen Azkoitiko euskean, eta ahi esker dakit, Azkoitiko euskearen gainean, dakidan apurra. Eta zelakoa da Azkoitiko euskeria? Berrizarrak unibertsitatera joan barik konturatu zian Kiputxa zala. Horrela ditzen dutzen osabiari, Kiputxe. Orduan Azkoitiko euskeria Kiputxe da. Baina baditu Arabako gauza batzuk. Lehen esan dut, akin amaitzen diren berbak, eta akin amaitzen diren berbak infinito dira. Eitzen dira, ie. Ejemplua zeintzu dira, prakie esaten da Azkoitin. Gauzie, Coca-Colie bezango da, lavadorie bezango da, horredan klabikulie eta lehen esan dituena bezango dira. Hori izate baterako moten dau Gasteizti zabaldutako moda badala, eta ona heldu dela, ona heldu da, aspektira heldu da, eta errezilera heldu da. Adutzago ez, biganira ez da heldu, baina bintzat alderdi honetara heldu da. Beste kontu bat, Osaba Kiputxak esaten zuena zan, taberna biltzen ziala. Eta hori, beste euskaldunek esaten dabe, tabernaz taberna. Eta tabernarik taberna, herririk herri, mendirik mendi, hori mendebalekoa da. Hor urdiainen be esaten dabe, hola. Baina urdiaindik alutz, etxarria zen ez dabe esaten. Eta hori beda, mendebaleko goza bat, ziurrenera Gasteiztik zabaldu den moda bat. Osaba Kiputxek esate ban, neu, geu, zeu, ezaban esaten Neroni eta Erorrek eta olakoak ezituen esaten, eta horrepe emoten dago Gasteizti zabaldutakoa diala. Hola esaten dugu Bizkaian, hola esaten dugu Deba Ibarrian, hola esaten dute Goierriko Legazpi eta Mendebalian, eta zuepe hola esaten duzu ez da. Zer gehiago, Osaba Kiputxari ez nion entzuten sekula esaten desaket, desakezu, desakegu, esate ban deiket eta olakoak esate zituen. Ezaban esaten desagun eta desadan eta zuek esaten duzu hori, egin desagun, esate ban daigun esate ban, arek ezaban esaten ekarri ezazu, esate ban ekarri zu, ekarrik esate ban, eta azken batian, horre hizkuntzalariek esaten dabe, erro bat dela esan eta beste erro bat dela egin, eta egin hori da Bizkaian, Deba Ibarrian, Azkoitin erabiltzen dana, Burundan erabiltzen da, Urriainen erabiltzen da, eta moten du erro hori be Gasteizti zabaldutakoa dela. Ze gehiago, gaztelaniaz adokin amaitzen diren partizipioak eta infinito dira. Esate baterako zein amaitzen da adorekin, kantado edo kontado, guk zelan esaten dugu Bizkaian, Deba Ibarrian eta Azkoitin, esaten dugu kontau, pasau, kantzau, zer gehiago, pentsau, eskerrik asko, kolokau, komunikau, eta horrepe dia nun erabiltzen dira olakoak, erabiltzen dira Bizkaian, Gipuzkoan, inguru honetan erabiltzen dira, Zarauz zenbe bai erabiltzen da, eta Goierrin be erabiltzen dira, baina alutz ez dira erabiltzen. Ordan hori beda, moda bat Gasteiztik zabaldu zana. Eta hilorekin amaitzen dian aditzak, esate baterako, zuek esaten duzue, txikiu esaten duzu, ez da? Txikiu garbiu esaten duzu, eta olakuak horrep esaten dira Bizkaian, esaten dira Deba Ibarrian, eta zuek esaten dituzue, Goierrin olakorik ez dago. Hori behar moten dugu, Arabati zabaldutako kontu badala. Gu beti esaten dugu, orain arte, orain ikastola eta irakasleak eta ute bestia dana aldrebesten ari da, edo aldatzen ari da, baina gu beti esan dugu urten dot, eta gure osadia pegola esate ban, erten esate banarek, erten det esate ban, Osaba Kiputxak, eta erten det esatea hori behar moten dugu Arabati zabaldutako moda badala, eta igo,
hori be guk beti esan dugu baina artia igondot, eta gure osabak iputxa be igodet, esate ban, izarraitza igodet, esate banarek. Orain, eskolaratik pasatu dianak, igo naiz esango da, pentsatzen dut, baina garai batian igodet zan, eta jatorra da, eta antxinakua gainera. Ze gehiago, zuepe esango duzue galdera geiterakoan, etorriko zara, ala, ez? Ala hori amaieran ez duzu sekula ebintzen? Batzuk esaten duzue baiet, beste batzuk ezetz. Osabak iputxek esaten zuen, aspaldikoa zan, arek esate ban. Eta hori bedan mendebaleko moda bat, guria da, gukola esaten dugu. Ze gehiago esate ban osabak iputxak? Lehen aintzaneri entzun diot ikuste arren edo olakoren bat esan don, ikuste arren hori be erabiltzen da Bizkaian, erabiltzen da Deba Ibarrian eta erabiltzen da hemen Urola inguruan, eta hori be moten dago Gasteizti zabaldutako kontu badala. Badago beste ezaugarri bat, osabak iputxari entzuten neutzan, zuek ezakit izango duzuen, baina esaute banarek ezagun dau marrokia dana, esate banarek, dana. Esan beharrean... Ezagun du marrokixe dala bai. Ezagun dau? Esan deu marrokixe dala, ezagun du. Dala ez, dana. Dana, marrokixe dana. Guraso aitonen bai. Hori da. Zuegia, hasi zarete aldatzen. Zuek orain ez zaudete Gasteiza begira, jundan aspaldian zaudete Beterrira begira. Orduan, jakina horre gauzok baztertzen, galtzen dagoz, eta nagusitzen da, sokatira bada azken badian, ez da? Orduan, sokatira desorekatu bada, ez dago orekarik, Arabako taldeak ez dauka indarrik, eta indarra daukana da Beterriko taldeak. Hizkuntzan hori ikusten da, ez da? Ani esaten dago, aspaldiko gauzak, eta osabak iputxa bai esaten zuen, badakik etorri dana, esate banarek, bakik etorri dana, eta ez dala. Eta hori be moten daudala, Gasteizti zabaldu dan kontu bat. Esan ditut batzuk, ez? Gasteiztik etorri diana. Debe hori be, hemengo gauza bada, Debe edo daue edo dana dalakoa esaten da Urolan, esaten da Deba Ibarrean, esaten da Bizkaia, eta esaten da Burundan eta Txarriagana zen bebai, esaten da hirugarren persona. Dau, esaten da, ekarri dau. Hirugarren pluralian ez dut uste erabiltzen dira, baina singularian dau esaten da, gaur dago muga. Eta hori moten dau, mendebaleko kontu badala, moten dau, Eta gero berbak dia lasterren aldatzen direnak, eta hor seguru ja sokatira guztiz Beterriren aldekoa izango dela, baina osabak iputxak esaten zituen mendebaleko berba mordo bat. Esate baterako apaisa ez zuen esaten, esate ban abadie, esate ban arek, esate ban abarketie. Hori biziri dagoela uste dut, hor behian ikusi dut eskribiduta, ludotekan, abarketatxua ero, ez dakiz zer. Beste berba bat esate banarek domeki, esaten duzue, gaur egun, ala igandea, orain? Jaize. Beste berba bat esate banarek zan domusantuek, domusantuetan. Etxuen esaten santu guztien egune, Gipuzkoa moduan domusantuek esate ban gabonzar, etxaban esaten urtezar eguna, gabonzar eguna esate ban bezeroa, klientea esateko, eta bezeroa da mendebaleko berba bat, buruz nabil. Antxintxike, Kieta parada. Zintzilikatu esateko, ez dakit esate ban esegi edo isegi edo lako zehoz. Isigi. Eta esegi edo eskegi hori beda mendebaleko berba bat. Lehen esan dut laua, eta lau eda mendebaleko berba bat. Badago hori osabiari ez nion sekula entzun, baina nomekin ikusi edo entzun dut hemen madura. Hori eguneroko euskeran ez duzu erabiliko, baina toponimoa badago askoitian, ez da, madura. Hala ez, amesetan egin dut orduan. Madarixa, Bai, madarixa eta madura diferentia dira. Madura da ez egune bat. hori zuzen da, Madura esaten da. Seguran bai eskribiduta dagoan, ipintzen dago. Hemen ez orduan askoitin, madura, ez da erabiltzen. Bale, okendu orduan. Mardue bazarrian. Baina diferentia da, mardue da ondo betetakua edo, ez da? Bai, padura, madura, fadura, jatorri bera daukate, latinetik dator berba bada. Araban erderaz be erabiltzen dute, esaten dute padul.
eta madura eta padura ere esaten dituzte. Baina bakarrik toponimian erabiltzen dira. Eta Bizkaian be toponimian bakarrik erabiltzen da. Badago leku, bueno, auzo bat, Getxon Fadura. Entzun da segurua daukazuela. Lodegia eta da bana. A ber, ze berba geixa mendebalekuak. Iseko esate banarek. Izara esate banarek, maindire ezaban esaten. Izera eta hori be mendebalekua da. Beste berba bat mendebalekua osabiak esate bana zan, gozaldu ezaban esaten. Guk bai, holako bat. Guk armosau esate ban, arek hori ez, baina antzeko zerbait esate ban. Eta azken batean, bueno, ez da iramaitu jata, ja, burua disko gorra kantzau jata, baina esaten zituen, mendebaleko berba asko, ez da? Eta mendebaleko esaten dudanean da, Gasteizen sortutakoak. Eta gero, ez dira berbak dira, esaten dugu aldaerak. Aldaera da, esate baterako, zer da aldaera, esan definidu aldaera. Ejemplo batekin ondo haituko da. Larru eta narru ez dira bi berba diferente. Dira berba baten aldaera bi, ez da? Eta esate baterako narru zue esaten duzue. Eta narru hori da mendebalekua. Narru nun erabiltzen da Bizkaian, Deba Ibarrean, Burundan, Uriain hemen narru esaten da, eta Goierrin eta Alderdi honetan esaten da, ez da? Eta narru moduan gaztai. Gazta esateko gaztaie esaten da hemen, ez da? Ezagik gaur egun erabiliko duzuen, baina arek osabiek bai esateban gutxi esateko. Beti, gitxi sekula ez. Gitxi. Zer gehiago 18? 18 ez. Eta amen bizi naiz? Amen? Hori bebada mendebalekua. Azken batean, horre harakatzen hasiko bagina, ateako hori ateke. Egun ematean norbaiteak korratzen bajako liburu txugateitea askotxeko euskadena, igual... Barren behar abitzen. Txaizu. Nahi oso protagonismo baina. Ejemplo bi ipini ditu Aintzanek, eta nik uste dut hor kontua ez dela Gasteiz. Kontua da, Eibar, Elgoibar, Bergara, Soraluze, horrek lau herrizok izan diela importantiak oso antxinatik. Horre gonda industria aspaldikoa. Eta kuriosoa da, lau herri horren eragina askoitira heldu dela eta ez azpeitira. Pentsatzen dut izango dela, zuek biharrera hemengo jentia, biharrera joan izan, nik ezagutu dut Eibarren askoitiko jentia, eta Elgoibarren eta ezagutu dut, eta pentsatzen dut, Bergarara joan izan dela hemengo jentia, eukidu zuela loturia horrek herrizokin, ez da? Aintzanek aitetu ditu berbak bi, ez da? Bata zen antxitxika, eta bestia oain izan duan. Ezkeni harritxu initzen hona etorri izanean eta barren esatia, ez da? Zeiten duzu, ondino goxeko zazpia bezdia barren, ez da? Zuek esaten duzu hori. Hori da Deba Ibarreko berba bat, asko erabiltzen dugu. Eta nik hori barik ezingo nuke bizi. Barren barik, ezingo nuke berbarik egin, asko erabiltzen dugu. Elgoi barren be badago handizkari bat eta deitzen da Elgoi barren. Eta barren hori letra handizekin ipintzen dabe, euren euskeriaren nortasuna erakusteko. Beste berba bat, da, orain ez dut ikusten aspaldi honetan, Satandera. Erabiltzen duzu hori hitz hori? Satandera? Bai. Eta erbinudea badakizu ezer da? Eta zelan esaten duzu, erbinudea esaten duzu? Erbinudea batuan eta euskalki batzuetan esaten da, baina askoitiko berba klasiko izan da Satandera, eta Satandera da, Ibarren bertan erabiltzen duguna. Hori da animaliza bat, nik ez dut aspaldian ikusi, baina lehengo jentiak esaten dau, oiotokizetara eta sartzen ziala, eta oioak hil egiten zituela, oso gaiztua zala hori. Arratoiak hil egiten zitula. Zelan esan duen, erbinudea. Orduan, Satandera, Aitor, bai, kuriosoa da, Satandera erabiltzen da Deba Ibarrian, eta gero Nun eta Zaraitzu dagoan Naparroako beste alderdian, ez dut esaten Satandera, esaten dute Satandre, baina hor bokala galtzen da belako, ez da? Kuriosoa da, berba horrek daukan banaketa dialektan. Askoitin, ikin
I bat eta beste bokal bat elkartzen dianean, esaten duzue, ez dakit, igual gumoruan, baina antzera. Ogixa eta, ogixe, mendixe, holako zer esaten duzu, ez da? Azpekin ez da holan esaten. Han esaten dabe, ogile, mendile, diferente esaten dabe. Eta zuen ogixe eta zuen mendixe eta Deba ibarrean erabiltzen dana, gu daukaguna euskera, oso antzekua dira. Hor ikusten da, gurekin eukido zuen loturia. Badago beste atxizki bat, pentsatzen dut, zuek erabiliko duzuela, ikustek eta eitek eta hori Deba ibarrekua da. Eta, nik uste dut horre diala Deba ibarrekin dagozen kietasunak. Azkarria, lebadura esateko. Azkarrixe erabiltzen da, hori badago Bergara aldian eta. Edadeko jentia, ez da? Orain pentsatzen duzuek duan legamina edo esango duzuela, lebaduri, eskolan eta hori erabiltzen darako. Aspertu zaila? Hemen jubila bat zita gure makasuzatu bateako, azarratu ingozako. Azarratu ingo da. Ingozako hori falta zaila. Bueno, Azarra ingozako bai. Hori ez. Azarra hori ingo da. Bai. Nipen holan askotan esaten dut, azarretu naz esaten dut, baina azarretu injako. Eta hor nori nunda? Nik hori oso etxekua daukat, Deba ibarrean. Eta ez bakarrik azarreturekin pentsaue bai. Ondo pentsau jako. Ondo pentsatzen jata eta holako da, esaten ditugu normal. Eta hor nori nunda du? Burutik injako, Burutik injako bai. Hor pasatzen dena da, gaur egon lehen esan dutena, etorri da ikastoli, etorri da euskara batu eta hori da zepideo bat dana bardintzen dauana, baina edadeko jentiarekin egoten zaienean holako guzak entzuten dituzu Deba ibarrian oso normala dira. Nire galderi da, esate honin azarra ingozako, ari, gaur nori falta zakula. Nori, zarek esan nahi du, azarratu ingo da. Bai. Eta nori hori ingo. Esa moldea dira horrek, ez? Euria aritu eta holako da moduan. Ez dakit azalpen... Euria da, zer badago, euria badago. Baina zai horri nori falta zen. Hori, nik uste dut medikoa izan beharko litzateke hori esplikatzeko zer dut buruan. Bai, horre jundan aspaldian zagan ibiltzen naiz eta horre esaten dabe nator eta esateko heldu naiz. Baina heldu naiz ez da lehen heldu naiz, oantxe nator, guk esaten duguna nator, eurak heldu naiz, ez? Eta hasieran raro egiten jatzu, ni interpretatzen dut heldu naiz lehen izan behar dela. Eta euren dako ez da, da, oantxe. Orduan, hizkuntzan badia holako gauza batzuk bereziak. Segatik esaten dugu batzuk berba egin dut eta beste batzuk mintzatzen naiz, edo lehen ipini duten adibidea erten dut eta beste euskaldun batzuek irten naiz eta, ez da? Orduan, ez dakit, arrazoia ez dakit zein da, baina bintzat, badinotzut gure alderdian beha, azarretu jako eta pentsau jata eta oso normalak. Barkau, nik behin Vitoriano Gandiagari galdetu nion anarantzazun zegoenen ez da, bizitzala, zergatik esaten otezan arautzen pentsaiten esan zuen, nire dut esplikazio bakarra, iruditzen zait, esaten da bezala, molde horretako esan moldea, izonak hori izan zidan. Bai. Bueno, baukazue galderarik, euskalkien iraganaz, euskalkien orainaz, euskalkien etorkizunaz. Euskalkien iraganaz esan dut dakiana. Jarraitzen dut investigatzen. 2004a zan, domeka bat, joan nintzen periodiko erostera eta portadan, egunkari baten portadan ipintxe ban, Euskal Herriko Unibertsitateko genetikako irakasle batzuk ikusi zituela ezaugarri genetikoak bat datozela euskalkien mugekin. Orain dela gutxi, Pompeu Fabrako beste irakasle batzuk eta hemengo Euskal Herriko beste batzuk eta elkarrekin egin dute beste ikerketa bat
eta arepe ondorio berbera, gaina idatzi neusten ezaben zure euskalkien mapa eta gure banaketa genetikoa bat datoz. Edo batera samak datoz. Eta gauzie da, genetika ez dela egun batetik bestera aldatzen, genetika aldatzeko mendeak eta mendea behar direla, ez da. Badaukat lankide bat hor Gasteizen, bera ibiltzen da, arkeologoa da, ibiltzen da antxinako gauzak, ez arkeologia, ez 12. mendekoa eta antxinako arkeologia egiten dau bera, hori leizezuruetan eta ibiltzen da. Eta berak esaten dau, zileza badakizu zer da? Zuharria, ez da? Zuharria gaur egun ez dugu ezertarako erabiltzen, gaur egun altzairua erabiltzen dugu. Baina garai batian, haragia zatitzeko, animalien haragia eta zatitzeko erabiltzen zen zuharria, gogorra dalako, eta armak egiteko, aizkorak egiteko, eta harri hori erabiltzen zen, ezta? Eta esaten dugu lankide horrek, Bizkaiko leizezuluetan eta Deba Ibarreko leizezuluetan, baina hor bakarrik, Deba Ibarra eta Bizkaia, horko leizezuluetan, edo aztarnategietan, topau izan den zuharria, dala, zelan da hori Urbasa baino nuz dagoen mendia, Aguraindik gora dauana, Agurain eta bilinez 1000 bider hortik. Zelan ditzen da. Opakoatik Arutz. Dauka itzen bat horren mendi horrek. Altsasotik. Da Urbasaren jarraipena Arabarutz. Ez dago etenik, da jarraitu egiten da, baina beste izen bat dauka mendiak. Handia da Arutz. Orduan, Urbasa, Handia, jarraik dena hori lotuta dago, baina Arabako partea. Entzia, eskerrik asko. Lankide horrek esaten dau, Bizkaian eta Deba Ibarrean topau izan den zuharri guztia, entziatik dala, jakin leikela nungua dan hori. Eta berak esaten dau, garai batian, bere hipotesia da, garai batian biziko ginela hemen Euskal Herrian laukatu, eta baziala persona batzuk, talde batzuk, uda denpora Araban egoten zianak, eta gero negua etortzen zanean, joaten ziala Bizkaia aldera. Baina, jente berbera zala, bai Araban eta bai Bizkaian mugitzen zana. Eta esaten dau, Gipuzkoa dagola oso lotuta Nafarroarekin. Eta gaur egun ere ez da horrela. Gaur egun ere Gipuzkoako jentea Nafarroara joaten da, eta Arabara gutxiago, ez da? Arabarekin zuek ez daukazula inbesteko loturarik, Bizkaiarekin ez dakit daukazuela inbestekorik, Nafarroarekin ostera bai. Nafarroarekin eta Hueskarekin bai. Eta, bueno, azken batean, nik esaten dutena da, guk gaur egun egiten ditugun euskalki hauek diala erromatarren ondorengoak, baina behar bada, erromatarren aurreko garaietan ere, egongo ziren beste dialekto batzuk hori seguru, hizkuntza bat bizili dagoen bitartean dialektoak egon egiten dira, eta behar bada, dialekto haien mugak ere bantzekoak izan zitezke. Eta horrela, ulertzen da, genetista hauek esaten da dena. Ez kontua da gutxi dakigula gure herriaz, eta gutxi jakite horrek arrazoi badauka, ez da gu hartaburua gaielako. Euki ditugun zigorretako bada, ez dugula izan unibertsitaterik Euskal Herrian, eta Euskaldunok unibertsitatera joateko edo Valladolidera, edo Salamankara, edo Zaragozara, edo Pauera, edo Bordelera, edo Toulousera joan behar izan dugula, eta leku horietara joan da, bezin izan dugula gure hizkuntza, gure historia, gure ezer ikasi. Horregaitik gaude atzeratuta. Eta azken urte hauetan, hemen unibertsitatea daukagunetik, nik uste dut asko ari garela aurreratzen. Esparro guztietan. Eta pentsatzekoa da, ni hemen kontatu dut euskalkien gainean dakiguna, baina beste alor batzuetan ere, seguru sorpresak egongo dira, ez? Ikusi besterik ez dago, aurkitzen ari diren aztarnategia. Gazte honetan bertan, nun eta berritxun, topo dabe esaten dabe, nik ezagit, baina eurak arkeologoak esaten dabe ezkero, da oso leku esanguratsu bat. Eta, bueno, azken batian, hori ikerkuntzarekin dago lotuta. Ikerkuntzarekin eta diruarekin. Oñatiko unibertsitatea Euskal Moldean jarduntzan inoiz edo Euskal Moldean?
Bueno, nik ez dakit molde kontua dan bakarrik, nik uste dut Oñatik Unibertsitatea oso apala izan dela. Gaur egun be oso apala da, eta sortu zenean be oso apala da. Hein kontu zelan sortu zen, etzan izan Gipuzkoako jenteak nahi ebala unibertsitate bat hemen ikasketak bultzatzeko. Etzen horrela sortu, etzan izan interes publiko bat. Izan zen obispo bat, oñatiarra, Ameriketara joan zana, da ez dakit zelan dirutu zen, primitiban jokatu zuen edo kiniela edo zer, baina bentsat aberaztu egin eizan tipoa. Eta bueno, gutxienez, berak nondik edo handik lortu eban diru hori inbertiduan bere herrian unibertsitatea egiten. Baina etzen izan guk euskaldunok unibertsitate bat egiteko gogua geunkalako, baizik, Mercado de Zuazola izeneko persona bat, renazentista bat, bere ondasun guztiak eman zituelako horretarako, baina gero etzuen euki horrek jarraipenik eta ez dakit, esaten duan hori Espainiako moldea edo Euskal moldea edo hortiparik, igual hori ere bai, ez, baina beti izan dut 3. mailako universidad, daki da labiltzen. Bueno, Bergarako seminarioa da, hasieran esan dutena, ez da, 18. mendean egurrak etortzen jaku, eta hemengo jenteak esaten dau, zerbait egin behar joa gure herri aurrera ateratzeko. Eta Munibek eta jente honek esaten dabe, zerbait zer, gure industria aitzinatu, ikerkuntza, Munibek horri importantzia handia eman zion, ez da. Bialdu ban jentea hemendik Europara ikasteko, eta azken batean izan zen, Madrilera begira egon beharrian, hemen lan egitea. Eta garai horretako gaia. Eta Bergarako horrek ere, ez dakiz iraupen eukizuen, baina ez dut uste hori luzeko kontu luzia izan zenik. Azken batean, eskua lotuta uki ditugu Euskal Herrian, ez? Gu izan gara Valladolidko distritu universitariokoak, eta ez digute utzi zer egiten. Gaur egun pasatzen da. Hau gure arte. Entonces no tengo los dedos cortos. Eta entzameren antxintxika itzarekin, zer gertatzen zen? Esan jugat hori dok hori eta Satandera eta Askarri eta zebeste esan dut. Barren eta hori dituk askoitik Deba Ibarrarekin dituen loturak, ez Arabarekin horrek. Araban ez duk agertzen ez antxintxika, ez Barren, ez... Antxintxika hori Deba Ibarrek. Ibarren esaten duk antxintxika, Elgo Ibarren bebai. Oñatin ez dakit. Oñatin bebai, eta Oñatin, da, ez, arrasaten eta ez da zaten. Baina Oñati beukido Bergararekin loturia, gauza askotan. Hemen alderdi honetan emoten dau importantea Bergara izan dela. Bergaran egon da aristokrazia euskaldun bat. Kuriosoa da hori, hemen jente dirudunak egindabena da euskera alde batera itxita erderaz berbain, ez da? Eta Bergaran egon da aristokrazia bat, ez eban eiken herriko jentia moduan, eban beterriko euskera. Hori Bonaparte behin baino gehiagotan esaten dau, beak esaten dau, gutunetan eta holan, Bergarako apaizak eta Bergarako jente importantea lotxatu egiten da Bizkaiko berbetia erabiltzen, eta legintzen dira Gipuzkoakoa eta beterriko Gipuzkoakoa erabiltzen. Kuriosoa da, ze hori, erabiltzen dabe euskera beste dialektoa, baina euskera, ez gaztelania. Eta azken aristokrata niri ezagutzea suertatu jata, azken aristokrata izan zen Telesforo Monzon. Telesforo Monzon eta Naia, Isidro edo Isidoro ezagizela. Eta horiek ere dirudunak, baina euskaldunak. Eta nik uste dut, hemen inguruan Bergara importantia izan dela euskaren aldetik. Nire amanen egon baditz esango zidan, zema denpora indo berba eta ordu bete zemak guzur esango joan hori betia. Guzurak esan baditu nahi barik esan dira, borondate honen arekin. Besterik, badukazue? Esateko edo? Kuriosu bat, atzera begirata sortzaidan kezka, euskararen jatorria babelean joan gabe pre-indoeuropeoa, ez?
hor ditzen geha dano, Indoeuropar baino lehenago badela. Mendeetan noaino guten gira, paleolitiko, neolitikoa noaino, noiz da Indoeuropearrak etorri zirena, eta bat iba lotuta hemen alkitzen aigean marrazki pilo hauek edo zehabita. Ze mende edo, ze tipo? Noaino itxi gintezke eta hortik aurrera ez dakin. Baina, Indoeuropearrak hor badago zerbait ez? Zutza Indoeuropearrak eta neolitiko, paleolitiko, garai hori ez da hor? Hor ere gauza asko esaten ari dira, azken aldi honetan. Ni nahiago dizilduz ez dakit. Eta hor uste duen hori dara, espadak dugu izildu. Hor da beleiako kontuak eta dute bestia, eta esaten dabizenak Naparroatik euskaldundu gintuztela gu eta bat eta beste, eta bera nik ez dakit, eta ezin dizut, erantzun. Euskalki fineko dakot. Eta baina beste kuriosi bat, A ber, dakidan, ez dakidan nik ez iritzia da, etorkizunera begira euskalkiek eta hemen guk ezautu ditugun eta jaso ditugun euskalki hauek desagertzera ez dira gungo eta ez da bakarrik dituko batu hori ze etorkizun dute euskalkiek? Bueno, joda egun batua etortzen dela. Emoten du hori gertatu zela erromatarren ondorengo garaian. Dialektuak lehendik egongo zian, ez hauek, baina beste batzuk egongo zian, eta erromatarren garaian eta ondorengo mendeetan ziurrenera euskaldunen kohesio bat egon zen, Nafarroako erresumaren inguruan, eta euskaldunak elkartuta egotean, hizkuntza ere elkartu egin zen da batu egin zen, ezta? Gero etorri zen zatiketa. Une honetan, holako egoera bat bizi dugu, euskaldunok daukagu bilakaera konvergente bat, arazo bakarra daukagu Pirineoetako mugan, hor iparraldea eta hegoaldea geroz eta diferenteagoa dira, baina bestela hegoaldean, hegoaldeko euskera geroz eta berdinagoa da, eta iparraldeko euskera ere geroz eta berdinagoa da. Eta gauza askotan, 7 herrialdeok ere geroz eta berdinagoa gara. Joda egun etortzen dela momentu bat, euskera bat egiten dugula euskaldun danok, 7 herrialdetakoak. Biharamunean, hasiko lirateke dialektoak sortzen, beste batzu baina sortzen. Azken batean hizkuntza bat biziri dagoen bitartean, dialektoak beti sortzen dira, beti sortzen dira hango eta hemengo berezitasunak. Zer da kontua? Herri normaletan egoten dira moduak hori hori kontrolatzeko. Eta moduak izaten da bat eskola, beste bat administrazioa, beste bat literatura, beste bat kalean ipintzen ditugu oharrak. Zer gertatu zaigu euskaldun hori? Horretariko ezer ez dugula eduki. Orduan, guk ez dugu eduki eskola bat, ez dugu eduki literaturarik, ez dugu ezer eduki. Eduki ditugu bertsolariak, eduki ditugu apaiz batzuk, euskararen alde gondianak, eta horri esker ez da guztiz apurtu euskara, ez da? Baina batua nagusitzen bada, barrio diot, etorriko dira beste dialekto batzuk. Eta hona izango da, azken batean hori biziki dagoen seinale izango da. Hori batetik, hori da aukera bat. Eta beste aukera bada, euskaldunok esatia, nahiko ganorabakoa garela, nahiko gaizki gabiltzala jokatzen. Euskaldunok esatia, euskara batua ondo dago, baina euskalkiak ere ondo daude, eta ia posible dan biak konbibitzea eta birekin aurrera jotzea. Nik uste dut hori izango litzatekeela hoberena, nik uste dut izango litzatekeela egoera horrekatua, askoitiarrak, hemengo euskara egitea eta inguruko jentiarekin, eta euskara batua erabiltzea, erabili behar den kasuetan. Euskara batua noiz erabili behar da, 7 herrialdeetako euskaldunok elkartzen gaienean, edo urruneko euskaldunekin elkartzen gaienean, edo literaturan, edo berria gunkarian, edo ETB-en, edo lakoetan, baina bestela, guria. Euskara batua sortu zenean, eukiko nituna 6 bat urte edo, sortu edo pixka bat zaratan zuten zanean, Eibarren zeuden 3 euskaltzain. Bat lehen aipatu dugu, Imanol Azpiur, Juan San Martín zan beste bat, horre bisok gilda dagoz, 3. biziri dago eta Serafin Basauri.
Eta gu gaztia ginen da juten ginen itzaldietara, informatzera zer zen Euskara Batua eta gurak esaten euren mesua zen Euskara Batua zala Naparroara edo iparraldera gobiezenerako eta ikastolako testuliburuak egiteko. Eta bestela zer? Bestela geuria. Nik ez dugu batzen Eibarren Euskara Batuaren kontra inorre guanik. Danok ikusten genuen Euskara Batuaren alde ona, baina danok ikusten genuen gure euskara erabiltzearen alde ona. Pasatu dana da, azken urte hauetan, Euskadiak galtzen ikusi dugula. Eta ez bakarrik Euskalkia, Itanoa ere bai, esate baterako. Piniko dizuet adibide bat polita. Urdiaina joan nintzanean, lagun bat neukanan, bakarra. Eta zeusten, aditzen nahi duk tablak eta hori jaso, nik zuri, zuguri eta hori. Etorriari gaueko 10 elkartera eta han galdetu. Han egongo duk jentia eta han galdetu. Azantzen, zelan joango no gaueko 10 jentia patxaran hartzen dauanean ni galdetzera aditzak eta etorria, ez jode, etorria, joan nintzen. Zan mai bat luzea, holan, eta hoan 20 lagun. Alderdi batian eiztariak, eta beste alderdian eiztariak etxianak. Eta galdetzen hasi nintzen, moztuta ez pasauko zan. Eta zelan zaten duzue nik zuri eman. Eta eurak, zian 45 urtetik gorak, gizonezkoa dana. Nik zuri, guk ez jago esaten nik zuri, gu beti nik iri. Baina amarekin edo zango duk nik zuri. Amarekin guk etxu hau ez dakiz, imposible. Hoi ezian 45 urtetik gorakuak. Bazan bat, eta zuek ezagutuko duzue, Gozategi taldean gitarra jotzen duena, Inigo Goikotxea. Horrek orduan eukiko zituen 37 urte uste dut, 36, Euskeraz zoragarri egiten dugu berba, baina Itanoa ez ekien. Orduan, zer da kontua, eta 45 urtetik gorakuak, zuka ezin esan, eta 37 urtetik berakuak, Itanoa ezin. Horren errua nor dauka, Jolanda Barzinak? Guk. Ez dakizegaitik, erabaki dugun Itanoa ez egitea. Eta zer da kontua, izango dira 3 bat aste, bago neska bat segurakoa dena, baina nik ezagutu dut, azkainen bizidanikan ezagutu dut, zalan ezagutu dut, igual zuek ezagutuko duzu, Lierni Elortza. Segura irratian da egiten du programa bat, aste azkenetan. Bueno, gauza da, oain dela 3 aste, deitu ziren esaten, aber nor joan leiken Itanoaren gainean hitz egitera, segurako gazteak erabaki dela Itanoa ikastia. Eta esaten duzu, jode, oain hasiari ikasten, zeratik galdu dugu. Ez dakit askoitxin gizonezkoa bai, baina andrazkoak ez dakit, Itanoa. Bai. Adi batetik aurrera, nik ez da lortu nire alabak guk Itanoa egiten etxean, ez da lortu nire alabak bere launekin Itanoa hitz egitea. Mendik urte batzu barru, ikastaro askotik Itanoa ikasten. Muxile bai, baina neskak nik ez da izan antzeko. Zergaitxik esaten duzu da, nik etxian galdetu izan dut, etxian ez nire amari bat bakarrik, izela osagari eta tiraren pide beri eta daneri, zergaitxik ez dozkoen guri ika erakutzi. Eurak esaten moda hitxa jau berbaitzen dabe. Eta guri ez dozko erakutzi, nik galdetu izan dut zergaitxik. Eta nire ama ez dake iritzi hori, baina bere aizpa batzu bai, esaten dabe, hori esatarra dala, ez dala errespetuzkoa, ez dakiz zer, eta horregaitxik. Eta badakit askok, igual, gizona hasi uniari ikaitzen eta hori ezein, hori esatarra data. Eta hori ondekan entzuten da, Bai. Edo umierien eta umieri ezein, niri hori hemen bepasau jata, nire gizonak umieri ikaitzen dutze. Baina igual esatia umierien zelan ningotzazu ika. Claro, zelan ningotzazu ez? Eta Itanoakin lotuta lehen komentau duzu Urdiainen zu ondo moldatzen zinala Itanoakin, eta ez da egizea Itanoko formak askoz da antzerako hau adiala azukakoak baino, Euskal Herri guztikoak. Gu hori, gai hori dabil izan dugu askotan, eta hori, ze importantia da Itanoa, ze Itanoakin askoz be hobeto ulertuko ganduke elkar, zuka baino. Askoz da antzerako bak dia. Ez dakipa, Zukako formak baino. Nik uste dut baiet. Nik izuanezko kontu. Baina, bardita. Euskarak forma arrunta, neutra normala, eraginkortasunez eta errestasunez kalean erabiltzeko
arazoa dituenean, ez diren bertan, itanoa ere lantzea, ez da euskerari behar ikarri ipintzea. Ez da, eta gu, bultatu dugu, eta ibiligeak gure gurasun kontra itanue, zenar emaztin artienika, eta... Baina, eta azperdien momentu itanoa sartzen ari direnak, ari dira itano berria sortzen, baina itanoaren tankerari gabekoa. Zabat. Depoaino indea nazionala. Zelebriki batzuk bai. Potro daño natxio, gero natxion. Potro daño nahola, joder. Ez, hori txaldu da. Eta airea itano bat berria sortzen, osoa presa. Hori esplilen. Eta naizia du. Zut normala hain traketze erabiltzen dutenien ikanue eta esplilen nahi da kampainoa. Izan nahi euskerari zamarri ipintzen. Gugura artean komentau izan dugu. Zalantzan daugenien. Itanuak bere arauak euki dituz, eta gure artean komentau izan dugu, arauak hausteko zauzela, eta itanua nalde itxiarren merezi da bela arau horrek apurtzia, ezin dela zenar emaztien artean, nagusi zaueri ezin jakuela ikaen, eta, bueno, lortzeko itanua zabaltzea, arau horrek gaur egun apurtu miako zian, bestela zaila da era guztietan, oin itanua berriz bizitza motia itanuari, ez? Baina gainera arau horre bete behar badozuz, ondoekan da zaila ba. Horren guztiaren atzean ez dago gizarteko mailak eta errespetu kontua. Berorika zagatik galdu zen, ez? Eta inork ez du berorika berreskuratu nahi. Eta garai batean, hori oso errespetuzkoa izan. Ematen du, berdintzen geran neurrian, ez da, harremanetan eta tratamentuan elkar berdin hartzen dugun neurrian, tratamentu horiek galdu egiten dira. Eta ez gara Euskalduna bakarrik, Japonian, okerrezman hau, beharroak ez du mazterik esaten hariko naiz, baina okerrezman hau aspaldi irakurretako kontua dira, 17 tratamentu daude Japonieraz. Berorika, ika, zuka dauden bezala, Japonieraz 17. Eta mendebaldearen eraginez gaur egun 12 omen daude. 12 eta galtzen ari dira, hanere. Eta gotuin bazta egiten berdintu ez, horrekin ez du zarik usan, kontu honen usan. Bai, eta azken batean berorika ondo etortzen da, ez da? Izateko literatura egiten duk, eta nahi badok liburu bat girotu ez dakizen mendetan, berorika hori ondo etorriko hori txaiak. Nik uste dut gauzak jakitea ondo dagoela. Eta hemen egin duguna da erresalde, eta galdu dugu euskalkiza, galdu dugu itanoa, eta azken batean galdu dugu lagunarteko berbeta hori, eta jentiak egiten ditu eskolako gauzak euskeraz, eta eskolatik urten eta erderaz dana. Eta hori da rekuperau behar duguna, hori da, ez dakit, hizkuntza erabili behar dugu gure eginkizun guztietan, ez da, ez bakarrik eskolako gauzak egiteko, baita azarre gauzenean, lagunekin gauzenean, afaltzen gauzenean, parrandan gauzenean, eta hizkuntza erabili behar dugu, esparru danetan. Telebistan guta-gutarra batzuk ikusten ditut. Eta ezan da hori hobe, nik euskara behiraga da mena da ikasleak, gelan erabili dudan euskara batu, estandar, lehor, zuzena bai, baino antzu hori baino. Eta hori darabite euskara, gramatikalki traketza. Baina, alkarrekin jariotasunez eta indarrez hitz egiten dute. Eta guk erakutsi dugun batu hori antzu hori da. Orduan, zer da, zuzentasuna ala erabilgarritasuna. Nik uste dut, itanua bai emoten da bela, ez? Nik hemen ikusten dut jendia ika berbaitzen eta ez dakit, ez? Emoten dugu laguna bat lagu baino, ez ikaitzen da belako. Ez dakit, sensazio hori hotza haua da niretako zuka, ez? Lagun artian da, ez dakit, emoten da burbiltasun bat edo zeo zer. Neri peina emoten duz da galtzea, da nik ez dut ikasi. Nire daukat hor buruan gordeta ikasgai bat. Egongo nintzen kou egiten, 16 urtekin, 17 urtekin, eta historiako irakasleak agindu oskun lan bat, Frantziako iraultzaren gainean.
gogua zero. Frantziako iraultza, baina egin behar zan. Eta horrean, buruai buelta batzuk emon da zanaban, bueno, zaitik ez dut ditzen, Frantziako iraultzak Ipar Euskal Herriaren nukiban eragina. Motibatu nioen horrek. Baina nondik hasi, izango zan hau, 72an edo orduan ez egon Wikipedia eta horrekorik etzan existitzen dut. Zer. Eta Ibarren batzauan apaiz bat gazti egin ibiltzen zan udalekuak eta antolatzen, eta ari komentu nutzen da zeusten, bajak gizon bat hemen lagunduko duan, eta San Juan San Martín. Eta, bale, ondo. Eta eguna urreratzen zegoanean ni nervioso. Zelan nengo berba gizon horrekin, beha euskaltzaina da. Ibarren esaten zen San Martín zela autoridade bat, ez dakit izango zen ala ez, baina jentiak hori esaten da, ni neure artean, gizon horrekin izan nengo berba, ni etxoat euskaraz ikasi zegoela, ni analfabeto totala. Aileu zan eguna, joan ginen etxera, jo genuen timbria eta bera urteban, trajiakin, korbatiakin, eta zeustan, ia izoazo, ez eutzek itua dire gurasoak horri bilken ditu pasioan daute bestia. Hori ezabanean lasaitu enintzan. Horren izan zen, Eibarko euskeria, Itanoa, eta azken batean hori da Itanoaren indarra, ez da? Eta hori gelditu jata beti hemen. Eta gaur egun irakaslean ez, eta etortzen jatanean, holan, jente gaztia eta beti Itanoan, eta nik uste lagundu eken da dela. Emoten dau gertutasun bat. Hori batzuk esaten dabe hijitoen hizkuntza dela Itanoa eta sakarra eta itxusia dute bestia, ez dakit, nahi sartzen goza horretan, ez? Politia do itxusia nahi sartzen, baina gertutasuna erakusten da dela bai. Eta azken batian da hizkuntzak daukan aukera bat. Ni beti esaten dut hizkuntza badala oinetako parea moduan, ez? Zer da hobeto? Oinetako pare bat bakarra eukitzea edo pare asko eukitzea? Zer da hobeto? Eta ni beti esaten dut, zenbat eta oinetako pare gehiagoki, hobeto. Mendira goia zenean, batzuk. Errekara sartu behar dugunean, beste batzuk. Ondartzara joaten gainean, playerak. Playera barik txankletak. Domekan txakolinak hartu behar ditugunean, zapata dotoriak. Eta zein da oinetakorik onena? Zein da oinetako parerik onena? Badago, oinetako pare honi. Ez, mendira zoie zenean ezin dozu zapata dotorekin joan. Mendira joateko, mendikuak. Ondartzara joateko, ondartzakuak. Eta hizkuntzarekin berdin pasatzen da. Batzuk uste dabe, euskara ona dela batua. Batua izango da ona, gauza batzutarako. Nietako batua da ona, kanpora noianean Kataluniako lagunekin berbaiteko, edo Poloniako lagunekin berbaiteko, haiekin euskara batua erabiltzen dut. Baina, zuekin beznabil hemen batua erabiltzen, ez? Azken batian askoekin nao. Eta herri aldizki bateako? Hor dago esate baterako Eibarko adibidea. Eibarko aldizkarian badago biak erabiltzen dira, eta gainera ez da berizketarik egiten, ez da tonterizetako euskalkisa eta gauza jasuetarako batua, ez edozein gairekin, batzutan gai zentrala egoten da Eibarko euskara. Hori da, Eibarko aldizkari horretan hartu da bidia, ez da? Beste herri batzuetan, beste bide batzuk hartu dira. Nik uste dut askoiti batean bertako euskalkia dauki beharko lokela lekua. Ez dago beste adibide bat ezagut, egonaz araitz betelun horbe bizizan naiz, eta aste honetan, hilabete honetan hasi dira bertako euskeria sartzen lehenengoz. Eta elkarrizketetan sartzen dabe. Hora nahiken dabe hango batei elkarrizketa bat, eta ipintzen dabe bertako euskeran. Nik uste dut ondo dagoela. Edo gaztienkin eiken daben saio batean bertako euskeria erabiltzea. Ondo da. Hasi itxean, hemen aldizkari martxan garri duen, eta egure jaso benean ez karasko hori, ez zituen laguntza. Gero, euskalkia erabiltzetik erabiltzea dabe aldia dago. Ez dugu pentsatu behar aldizkari batean, esaten da moduan gauzak idatzi behar ditugunik. Aldizkari bat da, eta irrati bat. Irrati batean bai, jentia egiten dago ahoskoa, baina nik uste dut, eskribitzen dugunean, pixka bat hori gozatu egin behar dugula, berbak osorik eta jartera jo behar dugula, bestela ez du jentea gehitzen. Tuko behar dugu oreka. Eta gero badago beste nozino bat, pentsatzen dut gutako interesantia dana, zuek ordenadoria izango da zuek batxian, ez? Eta ordenadorian azte mazarete gaztelaniaz eskribitzen, korrektore bat dauka, eta korrektore horretan ipintzen dau ia zer nahi dugun. Castellano de Cuba, castellano de Uruguay, castellano de Chile, castellano de no sé qué, castellano no sé dónde. Dozena bat eukera inguru dagoz kastelaniaren barruan.
Frantzesa hartzen baduzu, horren beste gertatzen da. Daukezue frantzes de Marokoko frantzesa, Luxemburgoko frantzesa, Quebeceko frantzesa, hango frantzesa eta besteko frantzesa. Hartzen baduzu inglesa, horren beste dozena bat aukera, inglesaren barruan. Zer pasatzen da gure Euskal Herri honetan? Euskara bakarra daukagula. Eta erabiltzen dugula euskara batu berbera, Bermeoko udaletxean eta Baigorriko udaletxean. Zer da kontua? Eta Bermeoko udaletxeko oharra da bermeotarrentzat, eta Baigorriko udaletxeko oharra da Baigorrikoentzat. Euskara batuan egin behar da hori, bai, baina erabili ezazu zure herriko berbak, zure herriko egiturak. Hemen esaten bada antxitxika, ez duzu ipiniko karran, ze karran Bizkaiko berbia da, ipinizu antxitxika. Nahiz eta batuan idatzi, ez? Eta nik uste dut, erabiliko bagenu batu hori ez litzateke lain antzua izango. Askotan euskara batuak gertatzen jaku urrunat antzua, euskara batuaren izenean erabiltzen dugulako euskara marzianitoa. Eta nik uste dut, erabiliko bagenu gure berba, gure egiturak eta bat beste, bakizue euskaltzaindiak berben gainean zer esan da den. Esan dau, euskara batuan berba danak deukela lekua. Bazuk ez aizozu Bizkaita bati eskribitzeko batuan, eta sekulaz dizu ipiniko jauzi, beti erori ipiniko dizu. Inork ez du esan jauzi batua ez danik. Inork ez du esan, da autozensura bat guk egiten duguna. Pentsatzen dugu batua dela erori. Ba ez da. Hori da ikasi duguna. Baina... Ikastolan, niri pasatzen jata hori, zuk esaten duzuna. Bai, eta nipe erakutsiko naban hori. Txipa aldatzen dut guztiz, eta aldatzen ditu nire berba guztiak. Ez dut esaten barik, ez dut esaten jauzi, ez dut esaten berba, zebez, danak aldatuko ditut. Eta horren be euskara batua dia, baina ezin dut ikastolan holan ikasi nabalako. Aldatu beharko duzu zupe txipa, Ze, esate baterako, epiniko dut adibide bat, autobus dano dakigu zer den. Eta autobusen sinonimoa da guagua. Ezta? Guagua eta autobus iguala dira, badakigu. Kanarietan egon gara, eta ikusi dugu guagua. Eta han preguntatzen duzu, oie, la guaga para el Tenerife? Eta holan guk pe esaten dugu, ezta? Erabiliko zenduke guagua askoikin. Esango zenduke, a qué hora sale la guagua para el Goibar? Esango zenduke? Ez ezta? Da segatik esaten ditugu igorri eta olako berbak hemen. Segatik esaten dugu. Igorri da guagua esatia beste. Igual, guaguarekin barre egiten dugu, baina igorri eta olako berbekin pentsatzen dugu hori erabili ezkero euskara ona ari garela erabiltzen. Ba ez, gaude tontuaren egiten. Guagua esatia bezalakoa da. Esango zenduki ezuek frijoles eta alubias sinonimoa dira. Esango zenduke, vamos a comer a machinvente unos frijoles. Esto es tonto, chaval. Ez? Orduan, hori ez dugu erabiltzen, baina domekaren ordez erabiltzen dugu igandea Bizkaixen. Eta esaten duzu, zu, deke? Bizkaixen zaz. Koldo, eta restoa izan da, herrindusari urbanunen esatea, zuri zer egiten. Beste kontu bat dugu. Beste kontu bat duk, dialektoekin zer ikusia ez daukana, ez? Nago honetaz berba egiten. Orduan, ez dakit, esan nahi dutena da, Naparroan banabarrak erabiltzen bada, iparraldean hilarrak esaten bada, eta besteleko batzutan inda bado, babarruna esaten bada, euskara batua zein da, leura dira euskara batua. Gero beste kontu bat izango da, sukaldeko liburu baten zein erabili beharko da, behar bada hor Gipuzkoakoa erabili beharko da, ez da, zabalduen dagoana. Baina, ni esaten dago, Durangoko institutuan ze euskara erabili behar da. Ni esaten dagoena da, Abadinoko enpresa batian ze euskara erabili behar da. Ni esaten dagoena da, Goierriko udaletxe batian ze euskara erabili behar da. Jo ezagun batua erabili behar dela. Bai, erabili ezagun batua, baina batu bat guria. Eta olako batu bat erakutsiko bagenu, ikasten dagoen jentia be, lasterrago bertakotuko litzateke herri euskaldunetan. Baina askoitira atortzen bada tunezko bat eta erakusten badiogu ez dakize berba eta badakizer berba, beti eukiko dugu marginauta. Hori da helburua, kanpotarra marginauta eukitzea, ala helburua da kanpotarrak askoitiar izatea. Nahi badugu askoitiar izan daitezen, gure euskara erakutsi beharko dugu. Hemengua, ala ez. Bueno, ya... Gauza bat izan behar dut amaitzeko. Eta da, eskerrik asko, konbidatzea
Eskerrik asko etorri zaielako, eta ondo bizita urrengoan. Gracias.